Tolosako kulturetxeko dantzatailerreko ikasleek, eta gero Beasaingo Balet Eskolatik etorri diare baita. Guztira ba 120 ikasle inguru izango dira eta egongo gea 5 irakasle pixkat laguntzen. 7 urtetik aurrea hartzen dute parte eta ba zoritxarrez gehienak neskak dira. Asko kostatzen zaigu ba mutilak ez zaizkigu animatzen dianak egia da dena ematen dutela, baina ba bueno, hemendik aprobetxatze deu esateko aber mutilak etortzen zaizkigun ikustea eta gustatzen bazaie ba animatzeko baletaitea. Gipuzkoako dantzari profesionalen elkartetik orain dela urte batzuk hasizian egiten barrako ariketak Kontxako Barandian. Orduan horren ideia politxe iritu zitzaigun Tolosan ere baita orain dela 9 urte hasizala egiten ba baleten erakustaldia hemen eta ikusi genuen ba izan zala arrakasta izan zula eta orduan ba urtero egiten geroztik. Ba bueno, ba hasieran beroketa batzuk dituzte eta gero ja barrako ariketak dira, ze barrak laguntzen diguna da ba kolokazioa lortzen, ba gero zentroan edo koreografiak egiteko garaian ba kontrol gehiago izateko gorputzarekin. Ba, inbaite dantza batzuk urtean zehar ensaiatu iteunak eta pues gurasoi erakusteko tala. Urtean zehar emate ensaiatzen hau. Ba, duaz ginen, txiki gati, oza, bost urte edo lagurtetik, kulturetzen, eta gero ya, jungia pizkanaka, gora jotzen, eta orain, honean iritsi gea. Urduritasuna, eta poza, beste guzti erakusteko ze ikasi deun da, ze indeu klase ordutan da. Osoan zehar guain arte ikasi dugun dantza batzuk, pues, gure guraso eta etorri diana ikustea, azaldu bezala eta egin. Hasieran pixkat urdu ditasuna, baina gero aste zea eta ondo, poza.